Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7 eta 27 minutu diren honetan, Jakak eta Peñak Lauterdiko txapelketan jokatu duten 3. eta 4. posturako norgehiagokaren analisia egingo dugu. Jonander Peña izan da Lauterdiko txapelketa nagusiko 3. sailkatua eta honen bestez arazoren bat baldin badago eta espero dugu noski ez egotea finalerako, hau da Peio Etxeberriak edo Altunak arazoren bat izaten badute final hori jokatzeko, Jonander Peña izango litzateke final hori jokatuko lukeen pilotaria, gaurkoan Erik Jakari 22 eta 19 irabazi baitio gogoratu behar da, lehengoan Peñak Peio Etxeberriaren aurka galdu zuela hain zuzen ere Gasteizen, aldiz Erik Jakak larri baina Jokin Altunaren aurka galdu zuen Eibarko astelena pilotalekuan, honemestez, biak alabiak gaurkoan elkarren aurka izan dira, eta hasiera oso berdindua izan da, bai akats eta bai tanto ederrez nahastua, batez ere esango nuke Jonander Peña oso erabakior hasi dela, sakeari etekin ikeragarria atera dio batez ere hasiera horretan eta gero ere erdialdea, baina hasieran ere errematean sekulako konfiantza dauka, sekulako ezkerrairea dauka Jonander Peñak, txokoan ere bizi utzi du eta gainera tanto asko efektuaren bitartez ere egin ditu, baina Eri Jaka ere jokatzeko zegoela ikusi da, eta bosnakora arte oso parean joan dira. Gero ordea, Jonander Peñak gorakada bat egin du eta horre Jaka pixka bat norgehiagokatik irten du. Jonander Peñak oso ongi sakatzen jarraitu du beste behin ere, baina gero horrez gain erremate batzuk eta garbiak ziren pilota batzuk edo Eri Jakak galdu egin ditu, eta beste batzuk Jonander Peñak ongi eginak izan dira, baina Jakak hor partidaren erdialdean edo norgehiagokari eutxi behar zitzaion une horretan behintzat behar bada pilota batzuk galdu ditu, Peñak egindako tantoekin batera eta hor joan zaio ziur aski partida. Hala eta guztiz ere Lizartzarrak ez dio muzin egin lanari, eta 18 eta 13 tantutara ere hurbildu da, 13 eta 18 ipini joan baita atxeden aldira Jonander Peña, larri, baina hortxe joan da, eta hor bazegoen arrisku bat, ez? Jonander Peñari askotan gertatu izan zaiona izan da, partidak oso ongi bideratuta eduki izan dituela, baina gero behar bada ez du, hau da, pixka bat aurkariak presio pixka bat edo sartu izan dionetan, behar bada hor maila jaitsi edo presio handia sentitzen duela gertatu izan zaio batzuetan, eta gaurkoan hala gertatu zaio, naiz eta gero irabazi duen, baina Jakak hori bikain baliatu du, oso ongi sakatu du Eri Jakak, bigarren zatia, benetan sake erremate horri tekin ikeragarria atera dio, Lizartzarrak batez ere luze jota egin dio min handia Jonander Peñari buelta markagailua irauli duen horretan, eta gero horrez gain tanto oso onak egin ditu ezker gantxoz batez ere. Baina Peña hortzegoen eta jarraitu du tantoak egiten, baina 19 ere hurbildu zaio Eri Jaka, eta hor jada edozeinen aldera erori zitekeen norgehiagoka. Eri Jaka zer esango du? Eri Jaka beti nabarmendu izan da duen ezker gantxoagatik. Baina azken urteetan egia da, beste postura batzuk ere, bai hormabikoaren bitartez, beti izan da pilotari bizia, baina moztuta ere tanto asko egiten ditu, horietan ere pixkanaka gora joan dela, eta gaurkoan errekurso horiek denak erakutsi ditu, baina ez da nahikoa izan beretzat, eta horren ondorioz 22 eta 19 irabazi du Peñak, baina hemen ere polemika egon da, izan ere Jakak pare bat edo 3 aldiz Peñaren atxikiak eskatu ditu, hau
ez da kontu berria, askotan behar bada, askotan erraza da, ez, beti esan dezagun aulenaren gana joate hori, ez, askotan behar bada errazena da, baina kontua kontu epaiek ez dute halakorik erabaki, epaileak dira hemen erabakitzen dutenak, eta horregatik Jonander Peña izan da irabazle, esan bezala 22 eta 19, eta arazoren bat baldin badauka Altunak edo Peio Etxeberriak datorren igandean lauterdiko finala jokatzeko, bada Jonander Peña izango litzateke jokatuko lukeena, espero dugu, hala ere ez hala izatea noski. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, aurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.